Egunon, txikiz. Zer moduz zaudete, zer moduz doa goiza? Gaur larun bata da. Bai, ikusi duzu ezelako guraldi polita egiten duen? Ni Maiarekin atera naiz paseatzera, eta denbora gutxi egon gara, baina gustora egon gara. Bueno, laguntzoak, gaur beitu. 34 egun daramatzagu etxean. Uau, beitu, 3 eta 4. Orain urteak betetzen ari zaretenak, 4 urte betetzen ari zarete. Uau, handiak egin zarete. Ea bueltatzen garenean ospatu alditugun urte betetze guztiak eskolan, bai? Bueno, laguntzoak, gaur, ekarri dizuet ipuin bat super polita. Eta ondo entzun behar duzue. Ze kontatzen diren gauzak oso importanteak dira. Prestatuko gara? Venga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, eki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, venga, bagoaz. Aber ezagutzen duzuen. 3 begiko igela! Gogoratzen duzue? 3 begiko igela munstru arrosaren laguna da. Eta txori-horiarena gogoratzen dituzue bi pertsonai horiek. Bai, ez da? Ikusiko dugu zer egiten duen 3 begiko igelak? Venga. Arraroa da, ez? Normalean igelek 2 begi bakarrik dituzte. Igela berezia da. Hala, behitu zenbat gurpil. Hauek gu baditugu patioan, ez da? Bai. Oiba! Zapaburu zenetik oso ondo egiten zuen igerian 3 begiko igela. Eta pizkanaka handitu egin zen eta ja ez zen zapaburu txiki bat. Igela bihurtu zen. Lehenbiziko 3 begiko igela. Beitu, 1, 2 eta 3. Uau, polita da, ez da? Igelari asko gustatzen zitzaion igeri egitea, baino ura oso zikin zegoen. Horregatik, kamiseta marradun bat jantzi behar zuen, bere azalean minik ezartzeko. 3 begiko igelak handitzen jarraitu zuen, eta ikasi zuen salto egiten. Wow! Salto ederrak ematen zituen, eta egun batean konturatu zen, zeruan laino beltz bat zegoela denbora guztian. Gainera, leku horretan, gauza pilo bat zeuden lurretik botata. Zer egiten dute gauza hauek hemen? Ez zuen ulertzen. 3 begiko igelak oso gogoko zuen amonarekin egotea. Eta amonari galdetu zion. Amona, zergatik da gorren beste zikinkeri hemendik botata? Gauza hauek lehen ez ziren existitzen, esan zion amonak, eta jende asko bizi zen hemen. Baina orain ez dago jenderik. Egunero gauza pilo bat agertzen ziren. Inork behar ez zituen gauzak agertzen ziren hor. Beitu, bale bat, bizikleta estatiko bat, aulki bat, gauza pilo bat. Ezertarako balio zutenak. 3 begiko igelak handitzen jarraitzen zuen, eta gero eta urrunago egiten zuen salto. Egun batean, pum! Salto erraldoi bat eman zuen, eta konturatu zen, zeruan zegoena, ez zala laino beltz bat, kea zen. Badakizue zer den kea, tximinietatik gora ateratzen den hori. Zea raro. Orduan, 3 begiko igela ikertzera joan zen.
nundik datorke hau. Eta ibili, eta ibili, eta ibili, gero eta gauza gehiago topatzen zituen. Orduan, fabrika erraldoi batera heldu zen. Fabrika horretan, gauza berri pilo bat egiten ziren denbora guztian eta denbora guztian. Bai. Orduan, fabrikan sartu zen. Eta hirubegiko igelak pentsatu zuen. Ez ditugu behar horren beste gauza berririk. Ez dugu horren beharrik. Orduan, fabrikako langilei esan zien, ez egiteko lan gehiago, ez genituela gauza guzti horiek behar. Baina ez zioten kasu handirik egin. Orduan, erabaki zuen garrasi erraldoi bat botatzea. Ez egin gauza gehiagorik! Baina begira. Igela oso txikia zen, eta fabrika oso handia zen, gainera zarata pilo bat ateratzen zuen, eta inork ez zuen entzun hirubegiko igelak esandakoa. Hirubegiko igela triste zegoen, eta berriz ere etxera bueltatu zen. Gauzak aldatu nahi zituen, baina oso txiki sentitzen zen. Ezinezkoa izango al zen? Etxera heldu zenean, amonari kontatu zion ikusitakoa. Amona, fabrika batean egon naiz, eta esan diet gauza berri gehiagorik ez egiteko, baina ez didate kasurik egin. Zea zer egin beharko dugu, ez da? Orduan erabaki zuten lagunei kontatzea. Inguruan bizi ziren lagunak bildu egin zituen hirubegiko igelak. Beitu nor dagoen hemen? Txori horia, pilota piztia, munstro arrosa eta munstro urdina. Eta beraien artean asko hitz egin zuten eta erabaki zuten gauza guzti horiek aldatu behar zirela. Orduan, lurretik aurkitzen zituzten gauza guztiak hartu eta erabaki zuten, beitu. Fabrikara eramatea. Horren beste gauza bildu zituzten, sortu zuten zutabea fabrika baino askoz handiagoa zala. Eta orduan fabrikak konturatu zen horren beste gauza berririk ez zirela beharrezkoak egitea. Berriz ere, beraien toki ederra berreskuratu zuten. Zuhaitzak ikusten ziren, ja ez zegoen laino beltza. Bueno, kea. Orain, lainoak ikusten ziren, ostadarra, eguzkia ere, eta begira, animali guztiak bueltatu egin ziren. Ura garbi zegoen. Eta fabrika ere asko hobeto zegoen. Eta badakizue zer erabaki zuten fabrikan? Erabaki zuten behar ez genituen gauzak erabiltzea gauza berriak egiteko. Begira, gurpilak, plastikozko botillak, begira, eguzkiko plakak, energia sortzeko molinoak, wow! Eta begira, langileak ez zuten kotzerik hartzen lanera joateko, bizikletaz joaten ziren. Danak oso pozik bizi ziren. Igela be bai, eta nola ura garbi geratu zen. Hirubegiko igelak bere kamiseta marraduna erantzi zuen, eta fum! Uretan murgildu zen. Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizue ipuina? Badakizue, ingurua zaindu behar dugula. Eta bertan bizi diren animaliak, eta zuhaitzak, zuek badakizue, arnaza hartzeko zuhaitzak behar ditugula. Oso importanteak dira. Eta botatzen ditugun gauzak, ezin ditugu edonora bota, ezta? Pilak
pilak bota behar diren tokira botatzen ditugu. Eta plastikoa bebai, zin dugu bota edo zein tokira. Papera bebai, birziklatu egiten da. Eta kristalesko, beirazko botillak ere. Egun hauetan zabor pilo bat biltzen ari gara etxean, ez da? Askotan jeizten gara zaborra botatzera. Etxean birziklatzen ez baduzue, orain hasi alzarete, bai, gogoratu. Kontainer urdina, papera eta kartoia botatzeko da. Kontainer berdea, beira botatzeko. Eta kontainer horia, plastikoa botatzeko balio du. Eta badago beste bat, gutxiago ikusten duguna, baino marroia da. Eta bertan, organikoak diren gauzak botatzen ditugu. Bueno, laguntzoak, gaur badakizue zer egin dezakezue? Begiratu etxean, 2 edo 3 sabore ezberdin dituzuen, eta ez badituzue, bilatu aldituzue etxetik kartoizko kutsak, eta sabor bakoitzak bere tokian gorde, bai? Bueno, lagunak, oso ondo pasa, eta begiratu zerura. Gaur ez dago okerik, ez da? Ez dago laino beltzik. Laino txuriak ikusten dira, zeru urdina, eta igual gero euria egiten badu, ostadarra ere ikusi dezakegu, bai? Goizean bebai, txoriak asko entzuten dira, konturatzen zarete? Goizean esnatzen zaretenean, atera zaitezte lehiora, eta txori pilo bat entzungo dituzue. Txoriak beti egon dira hor, baino kotxeen eta jendearen zaratarekin, ezin izan ditugu entzun. Orain, entzun behar ditugu, bai, oso ondo abesten dutela. Bueno, laguntzoak, egun oso polita pasa, eta ni yoga egitera noa, bale? Agur, agur!